Kaixo ikasleok, gogoratu debatzen lehenengo mailan gaudela, 3. unitatean. Nolako itxura, halako erabakia. Bideo honetan, 7. puntua dan konbertzio eta bihurketa faktoreak azalduko ditugu. Helburua izango da kalkulo egokiak eginez, benetako neurriak eskalaren arabera plano baten neurrietara egokitzen. Hau da, edukiko dugu benetako zerbait, horrek neurri batzuk edukiko ditu, eta guk eskala hori erabilita, emango diguten eskala bat erabilita, pasako ditugu neurri horiek planora. Guazen, lehenengo eta bain. Gogoratu, konbertzio eta bihurketa faktoreak eskaletan erabiltzeko ez dela gauza barria. Hemen lehenengo unitatean landu genuen. Gogoratzen baduzu, irudien lauen antzekotasuna landu genuen, gero eskalak, gero mapak, eta gero planoak baita. Eskalak, planoak, eta gero baita, landu genuen, planotik errealitatera, edo errealitatetik planora, aldatzeko erabili behar zan prozedura. Hemen ikusten duzuen moduan. Hortaz, azalpenare, hemen dago. Guazen. Lehenengo eta behin, zer da konbertzio edo bihurketa faktore bat. Unitate bat, beste unitate batera eraldatzeko edo aldatzeko, erabiltzen dugun izango da. Hemen prozedura duzue, prozedurak 4 puntu ditu, guk hau landuko dugu adibide batekin. Hemen dugun adibidearekin. 10 metro pasa nahi ditugu kilometrora. 10 metro, kilometrora. Hortaz, lehenengo, identifikatu behar dugu kantidadea. Unitatez aldatu nahi den kantidadea. Hemen, zein da aldatu nahi duguna? 10 metro. 10 metro aldatu nahi ditugu kilometrora, ezta? Hortaz, identifikatuta lehenengo gauza. Gero, haren erlazioa, hau da, metrotik kilometrora pasatzeko dugun erlazio bat. Zein da erlazio hori? 1000 metro, 1 kilometro dela. Edo 1 kilometro, 1000 metro. Fijatzen bagara, bi hauen artean aldatzen den gauza bakarra da, zenbakitzaile eta izendatzaileen arteko posizioak. Bigarren puntura. Idatzi unitatez aldatu nahi duzun kandidadea. 10 metro. Lehenengo puntuan identifikatu dugu, hortaz, 10 metro. Hirugarren puntua. Hirugarren puntuan, 10 metro hau, bigarren puntuan identifikatu duguna, biderkatu behar dugu erlazio batekin. Edo honekin, edo honekin. Bien artean zelan erabakiko dugu zein erabili? Hemengo unitatea begiratuz. Hemen metroa badago, hemen izendatzailean metroa agertu behar da. Hemen ez da agertzen, hortaz, hau ez dugu erabiliko. Hau izango da, 10 metro honekin biderkatuko duguna. Hemen ikusten duzuen moduan. 10 metro, bider, 1 kilometro, 7.000 metro. Hau eginez, zer da lortuko duguna? Metroa desagertzea. Hemen zatiketa bat izango dugu, metro, zatimetro, eta hori bata. Hortaz, hemen ikusten duzuen moduan, metroa desagertu egiten da. Eta geratzen zaigun unitatea kilometroa izango da. Zer da geratzen jakuna? Zenbakiek biderkatzea. 10 bider bat, 7.000. 10 bider bat, 7.000. 0,0 bat. 10 metro izango dire 0,0 bat kilometro. Orokorrean hemen ere, azalpen bardina dago. Baina modu asko simpleago. Hemen 4 puntuak zehatz mehatz bete ditugu, hemen zuzenean jartzen dugu maitza. Prozedura bardina da. Bigarren adibidea. 20 kilogramo pasan nahi ditugu gramora. 20 kilogramo pasan nahi ditugu gramora. Hortaz, kilogramo eta gramoren arteko erlazio bat behar dugu. Badakigu, kilogramo batek 1000 gramo dituela. Hortaz, 20 kilogramo, badakigu hemen kilo agertzen bada, hemen ere kilo agertu behar da, erlazio danez 1 kilo, 1000 gramo, horrelako batuko dugu. Eta horrelako katzean, emaitza izango da, gramo. Zer da geratzen zaiguna? Zenbakiak biderkatzea eta zatitzea. 20, bider 1000, zati bat, 20.000. Hortaz, 20 kilogramo izango dira 20.000 gramo. Bi adibide hauek errazak izango dira, orain goazen, benetan, gai honetan landuko dan adibide batera. Adibideak dinona, hau da. Plano bat egitean, bateun eskala erabili du. Errealitatean 5 metroko luzera duen horma batek, zenbat zentimetro izan beharko ditu? Noski, zenbat zentimetro izan beharko ditu? Planoan. Hasteko,
identifikatu behar dugu unitatez aldatu behar duguna. 5 metro. Eta zein dan erlazioa. Erlazioa izango da, bateun, gure eskala. Kobratzen baditu eskalak, bateun honek adierazten duena izango da, 1 zentimetro planoan, 1 zentimetro realitatean direla. Edo barriro ere, zenbakitzen izan datzaileak posizio saldatzean, 1 zentimetro realitatean, 1 zentimetro planoan. Orain, egin beharko eukena, izango zen, 5 metro hauek biderkatu bi hauetariko batekin. Zer da gertatzen dana? Unitateak ez direla bardinak. 5 metro eta hemen zentimetroak agertzen dira. Hortaz, gure erlazioak aldatu behar ditugu, metroak agertzeko. Beste aukera bat izango zen, 5 metro hau zentimetrora pasatzea. Baina guk beste prozedura erreko. Zelan pasako dugu zentimetrotik metrora zerbait? Beste erlazio batekin. Guk badakigu 1 zentimetro, metro bat direla, ezta? Hortaz, hemen 1 metro errealitatean jarriko dugu, eta hemen ere 1 metro errealitatean. Hemen, dugun modua. Aquí está. Orain, 5 metro hauek biderkatu behar ditugu erlazio batekin, honekin edo honekin. Kontuan hartuta, metroa dugula, bean metroa agertu behar da, bai. Izendatzailean metroa agertu behar da. Hortaz, erlazio honek ez du balio. Hau da, erabiliko duguna. 5 metro, bider hau. 5 metro, bider hori. Barri hori, metro realitatean, zati metro realitatean, hau desagertu ingo da, eta geratuko zaiguna, izango da, zentimetro planoan. 5 bider bat, zati bat, 5. Errealitateko 5 metroiek planoan zenbat izango dire? 5 zentimetro.